Bueno, ariketa honetan aipatzen den gatza beruna fluoruroa da. Bere formula, berunaren balentzia bi denez, eta fluorurarena -1, berun fluoruroa bera dugu. Ikusten duzu oso gatz disolbagaitza dela. Disolbagarritasunaren balioari erreparatuta, 2,1 bideramar ber -3 mol litrokoa, horrek esan nahi du oso gitxi disolbatzen dela. Disolbagaitza da, gatz hau. Kontzentrazio baxuekin ja agertzen da auspeakina. Eta hemen irudi honetan ikusten duzu nola behin auspeakina eratuta, oreka bat emango da disolbatu barik dagoen gatzaren artean eta disolbatuta dagoen gatzaren artean. Baina disolbatuta dagoen gatza, badakizu, dagoela era honetan. Katioia eta anioia alde batetik, katioia eta beste alde batetik anioia sortzen direla, elektrolitro sendoa dalako. Bueno, lehengo idatziko duguna, orduan izango da zein dan disolbagarritasun oreka hori. Oso garrantzitsua da holako ariketa guztietan idaztea disolbagarritasun oreka. Zein da disolbagarritasun oreka kasu honetan? Oreka hau. Beruna fluoruroa, solidoa, hau da disolbatu barik dagoena, orekan aurkitzen da, disolbatuta dagoen gatzarekin, baina disolbatuta dagoen gatza, uretan dagoena, agertuko da katioia eta anioia ematen disoziatuta. Bestetik, behin oreka bat idatzita, beti, oreka gaian ikusi dugun moduan, oreka konstantea idazten dugu. Oreka konstantea, kasu honetan, KS izenarekin ezagutzen da, eta da biderkadura hau. Biderkadura honetan agertzen da berunaren kontzentrazio maksimoa, uretan egon daiteken kontzentrazio maksimoa, bider fluoruroaren kontzentrazio maksimoa, disolbaturik egon daiteken maksimoa, baina kasu honetan berbi. Zergaitik hemen 2 bat jarri behar dugulako oreka guztiz doituta egoteko. Bueno, bestetik kontuan izan behar dugu emandozkoen datua, zein da datua, disolbagarritasuna. Zer da disolbagarritasuna? Disolbagarritasuna da gatzaren kontzentrazio maksimoa modu disolbatuan. Disolbagarritasuna S letrarekin laburtzen dugu, eta da beruna fluoruroak uretan edukiko daben kontzentrazio maksimoa. Hori da S. Baina horrek esan nahi du, alde batetik, beruna katioiaren kontzentrazio maksimoa S izango dela, eta fluoruroaren kontzentrazio maksimoa izango dela S-ren bikoitza, ze sortzen dan berun bakoitzeko disoziazioan 2 fluoruro sortzen dira, ekuazioan ikusten duzun moduan. Bueno, gauza bi hauek kontuan hartuz, hemen, zer daukagu? Daukagu, KS izango dela, S bider, 2S ber 2. Hau da, KS izango da, 4S ber 3. Ematen dan S-ren balioa ordezkatuta, 2,1 bideramar ber -3 ber 2 eginda, lortzen dugun balioa da 3,7 bideramar ber -8. Hori da KS-ren balioa. Eta bere kontzentrazioak dira mol ber 3 zati litro ber 3. Hori da atalean eskatzen dana.
Eta orain B atalean agertzen den gatza burdina 3 hidroxidoa da. Hau da, burdina 3 hidroxidoa. Kasu honetan, disolbagarritasun biderkaduraren balioa ematen digute. Hau da, KS-ren balioa ezaguna dugu, baina kalkulatu behar duguna da disolbagarritasuna. Hau da, S da gure ez ezaguna. Betiko moduan idatziko dugu, lehengo zein izango dan disolbagarritasun oreka. Disolbagarritasun oreka izango da burdina 3 hidroxidoa, disolbatu barik dagoena, orekan aurkitzen da, disolbatuta dagoen burdina 3 hidroxidoarekin. Baina, disolbatuta dagoena, beti pintzen dugu, disoziazioa kontuan hartun da, katioia eta anioiaren arteko elkarketa moduan. Beti kontuan izan, erreakzio hau doituta geratu behar dela. Behin disolbagarritasun oreka idatzita, disolbagarritasun orekaren konstantea idatziko dugu. Hau da, disolbagarritasun biderkadura. Disolbagarritasun biderkadura beti da katioiaren kontzentrazio maksimoa uretan egon daitekena, bider anioiarena. Eta hemen kontuan izan koefiziente estekiometrikoak. Kasu honetan, ber 3 ipiniko diogu hidroxidoari. Nola erlazionatzen dugu orduan KS eta S. Zein da S-ren definizioa hemen idatziko dugu. Betiko moduan S definitu egin dugu gatzak uretan eduki daitekeen kontzentrazio maksimoa. Hori katioiarentzat eta anioiarentzat zer suposatzen du? Burdinaren kontzentrazio maksimoa uretan egon daitekena, kasu honetan S-ren berdina izango da. Baina anioiaren kontzentrazioa uretan egon daitekeen kontzentrazio maksimo hori izango da S-ren hirukoitza. Zergatik, disoziazioan sortzen den burdin katioi bakoitzeko 3 hidroxilo sortzen direlako. Horrek nora eramaten gaitu, KS-ren adierazpena honela idaztera. S bider 3S ber 3. 3 ber 3 27 da, eta S bider S ber 3 S ber 4. Beraz, KS eta S lotuta geratzen dira adierazpen honen bidez. Zein da ariketa honetan eskatzen dana? S disolbagarritasuna eta KS da gure datua. Kasu honetan, KS 27rekin zatituta, S ber 4 ematen du, eta S orduan geratzen da 4 erro, KS zati 27. Hau da, 4 erro, 1,0 bideramar ber minus 36, zati 27. Hau da, S 4,4 bideramar ber minus 10 mol litroko.